laburtzea hitz gutxitan ezinezkoa, baina bueno, ba, alde batetik bai komentatuko dugu ez da, guk ikastarotik edo jardunaldetik plantatutako helburuak oso beteta geratu direla. Eta bai, animatuko naiz azpimarratzera ideia bat, lehen solasaldietan eta agertzen dena, ez da, eta polita dana. Ez, eta da, Barandiaranek aspaldian erakutsi zigun nolabait gure herritik datorren jakituria, ez da, eta labur esan daitek ez da, esaldi baten, eta da, ez gara gure baitakoak ez da. Behar bat argi geratu zaigu gaurko jardunaldian, mai guztietan, behar bada gure baita horretan, kontxo, adimen artifiziala ere egongo dela, ez da, iluntasun horretan. Eta bueno, ba, behintzat horren kontziente baldin bagara, ba, nonbaitera helgaitezkela. Eta behar bada, irtenbide politak egon daitezkela, bueno, adimen artifiziala behar bada gu ere gara, baina adimena bera zer den pentsatzea, ez da? Eta adimena bera zorionez ez da bakarrik kuantifikazioa, ez da? Kualitatea hitz egitea ere bada, ez da? Eta ez da bakarrik dedukzioa eta indukzioa edo beste barik kogitati hori egitea. Zorionez eta filosofian gaur maiganen hori jarri dugu, ez da? Badaude adimena erabiltzeko beste modu batzuk, beste plano batzuk, adibidez, meditatio edo kontemplatio. Eta dirudienez, adimen artifiziala ez da horraino helduko, ez da, naiz eta kogitati hori behar badagu baino asko zere azkarrago egin. Orduan, bueno, ez dakit nik ilunpean edo argitasunean, baina euren aurretik ere egon gaitezke, ez da. Bueno, zerbait posgarria esan esatekotan, ez da. Orduan, naitzolekin batera, bueno, ba, filosofia aldetik eskarrak eman, barkamena be bai, batzutan ordutegiarekin ez du xamar ibili garelako eta behar bada ba, baten bati ez diogulako ba, merezi izan duen arreta edo tartea eskaini. Baina benetan oso aberasgarri izan da gaurko jardunaldia eta argi dago oraindik luzerako daukagula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Gu informatikariak ez gea izaten oroar gure konfor eremutik ateratze saliak, bai, eta ordun elkarlaneako aukera hau sortu zanean, ba, zeran ez geneukan oso argi, izaten genuen, haber informatikariak eta filosofoak elkarrekin gela baten zer egin ote genezaken, ez da? Eta, bueno, tarteko soluzio hau topatu gendun, ba, abia puntua elkarrekin eta elmuga edo itxiera berriz ere elkarrekin egitearena eta, ba, merezi izan du inungo zalantzai gabe, bai? Bueno, oso ondo labur bildu ezu gaurko jardunaldia. Ni nere aldetikan adimen artifizialari buruz ikusitakoak eta ikasitakoa ez aparte nahi nuke azpimarratzea ieben garrantzia handia daukan zerbait eta da komunikazioen tartea, bai? Komunikazioen tartean zuek bidaltzen dizkiguzue lanak, ez dira danak adimen artifizialaren ingurukoak izan, baina pixkat balio izaten digute informatika eta euskeraren inguruan, bai, temperatura hartzeko, bai, zertan zabiltzaten, zeitzu proiektu dian, bueno, por, garatzen nahi zeatenak, eta urten sekula baino lan gehiago jaso ditugu. Bai, orduan, ba, gure aldetik gozada bat izan da gaur hoiei tartea egitea, eta, bueno, ba, iluntzen etxera jungo naiz, eta alabari zer esan oso ondo ez dut jakingo, bai, baina, bueno, gaur hemen bildu dugun materiala grabatuta dago, ez daukagu garbi hori publikatu beharko ote genduken edo zer, baina grabatu egin dugu materiala eta aleginduko gea, igual satiri garrantzitsuenak baintzat, bai, bideo bidez eskura jartzen, eta informatika sailaren aldetik, ba, besterik ez, eskerrik askoa noi da hurrengo arte.